urriak 7an hasiera eman zuen Bizkaiko Urdaibai Biosferako Erreserban egindako lehen abentura arraita, non-stop abentura antolatua eta ekoetxeak babestua. Froga honetan, 100 talde inguruk hartu zuten parte, bikoteak, gizonezkoak, emakumezkoak eta mistoak izan da. Partaidek paraje ezin hobeaz gozatuko zuten lasterketa osoan zehar, bide oso teknikoetan mota ezberdinetako frogak eginez, hala nola, trekking, kaiak, coasterin edota arrapela. Lasterketa baino lehen, zenbait partaidekin hitz egiteko aukera izan genuen. Aizo, egunon, somos Prosiban Enesca y Astere viene de Irún. Yo soy Estichu, vengo de Tertanga, un pueblecito de Amurrio. Y nada, venimos aquí a disfrutar y a ver cómo será el día. Bueno, gu Urdaiazpiko taldea gara eta Zornotzako korrikolariak, biak betera etorri gara lasterketara, edo bueno, egia esan ondo pasatzera etorri gara, txango bat egitera eta egune pasatzen, ez da? Lehenengo biderrez da. Bueno, profesional bat dekogu, baina bestiok aficionados, ez da? Lasterketa baino zenbait egun lehenago, antolatzaileetariko batekin hitz egin genuen, Igor Minerrekin alegia, eta frogako antolakuntza nola izan zen azalduko ziren. Dela 4 urte edo hasi ginen nire laguna Pedro eta ni raida korritzen, eta afizioa hartu genuen eta engantzatu ginen mundu honetara, ez? Eta ideia buruan genuen raid bat antolatzeko ideia, eta orain dela 9 hilabete edo, urte hasieran edo, aukera hau sortu zen. Orduan Urdaibaiko patronatuan aurkeztu genuen, ekoetxean bitartez, eta ideia asko gustatu zen. Helburuak 3 dira, batez ere, kanpoko jendea erakarri Urdaibai ezagutzeko, Urdaibain egin daitezkeen aktibitateak ezagutzera eman, turismo aktiboa, baina guzti hori naturarekiko errespetu handiz, ez? Eta, 3 arlo horietan lanean gabiltza. Ez da erreza izan, baimenak eskatu eta baimenak lortzea nahiko zaila izan da, eta horretarako gu biak arazoak edukiko genituen eta non-stopekin kontaktatu genuen, ez? Eta non-stopek hor kriston lana egin du, beraie profesionala dira honetan, gauza hauek antolatzen, nabaritu izan da, eta beharrezkoa izan da beraiek egin duten lana. Kirol arloan, raid nahiko polita geratu dela uste dugu, trekina bizikleta baino gogorragoa izango dela uste dugu, eta gero kaiaka dago ere bai, rapel bat eta kosterina. Eta hementxe gaude, martxan eta hau ia nola ateratzen den, gero beste gauza da jendea nola pasako duen eta dena ondo ateratzea eta gauza, baina ilusio daukagu eta ondo aterako da uste denik. Irteera baino zenbait minutu lehenago, partaide guztiak areto batean batu zituzten frogako instrukzioak emateko. Frogak 10etan emango zuen hasiera. Parte hartzaileak trekking labur batekin hasiko zuten lasterketa. Ondoren, Urdaibaiko uretan barna, kaiak bidez, Laidako hondartzara gerturatzeko.
Kaiak ondoren, klusterin zatian sartuko ziren. Lagako hondartzara eramango zituzten, tarte zorrotz eta oso teknikoetatik igaroz. Bertatik, San Pedro Atzarreko baselizara egoko ziren. Hantxe, rappel labur, baina polit bat eginez. Urdaibaiko Parke Naturalaren bista ikusgarriak izan da. Rapelaren ondoren, trekin bat egingo zuten basoetan zehar, Lairako hondartzara iristeko eta bertan berriz ere, kaiaka hartu eta hasiera puntura bueltatzeko. Behin hasiera puntuan, jokoak eta mountain bike tarteari ekingo zioten. Mountain bike atala amaituta, lehen parte hartzaileak helmugara iristen hasiko ziren. Irabazlea, Euskal Ride talde mistoa izanik, 6 ordu eta 27 minutuko denborarekin. Pues nada, un recorrido muy chulo, precioso, la verdad. muy disputada, había mucho nivel en la categoría masculina y hemos estado ahí dándole zurra en el trekking y luego en la bici a aguantar y ya salió redondo. ¿Cómo os habéis quedado? En la general segundos, pero masculinos primeros, porque los de Euskal Ride van como tiros. Es que ricasco. Es que... Helmugan, azken kontrola eginda, parte hartzaileak jan eta edari ugariz hornituko ziren, beranduago herri bazkarira joan eta sari banaketan parte hartuz.